Eta... Iru. Arbaixo arruntak eta denetarik egin. Bale, ba. Iru bi bat, ekin. Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Hasiko gara, ongi etorriak gure 16. podcastera, gaur Iñaki Perurenarekin eta lehenengo aldiz Iñaki gure podcastean, bigarren aldiz aurrekoan pasatu zitzaigulako, baina bukaren egin genuen, lehenengo aldiz ongi etorri bertso batekin hasiko dugu gaurko Osongi? harrera. Ja, ba. Ongi etorria. Aurrera, mikro hartu, mesedez. Iñaki Perurena ipuñeta harri, liburu bat idatzi oso harrigarri. Gaur etorri zarela bai guretzat berri, jasora etorri eta izan ongi etorri. Osongi, eskerrik asko. Txalo bat. Gainera ni bizi osoa jaso eta jaso ari naiz. Claro, hori da, jaso eta jaso. Eta jaso eta bota eta berriz jaso. Eta jaso. Oso ongi, eskerrik asko, jakin beharra du entzuleak hasi garela eta arazo tekniko bat dela medio berriro berrabiarazi behar izan dugula elkarrizketa, eta kontatzen ari zinen, ez zaizula gustatzen etiketarik jartzea zure buruari egiten duzun lanekin, zen gu hasi naiz, harri jasotzaile eta zenba gauza egin dituzun, eta badiozuzuk gauza batzuk eramat zaituztela beste bideetan. Bai, titulo gehitxo direlako, nik nire bizitzan, zer naiz ni, lanbide bat badut, bino ni naiz harri jasotzailea, eta harri jasotzailea izateagatik ezaguna. Eta gero gauza gehiago ere egin ditut, bino horrek ez du esan nahi ni aktore lanetan aritu naizenen aktorea naiz, behar bada bai, bino kameran aurrean jartzen diren guztiak aktoreak dira, aktore lanetan aritu naiz, eta saiatu naiz aldudan hobekien egiten. Aurkezten aritu naiz, baina, esan duguna, zerbaitetan sartzen baldin bazera alduzun hobekien egin behar duzu. Zalantzari gabe. Nire baserrian irudiak edo eskultura moduko batzuk egin ditut. Eskulturea naiz? Irudi bat egiten duena eskultura izango da, behar bada. Bertsoa gustatu zait. Bertsoak bat-batean botatzeko ez naiz gehiegi saiatu ere, ez dut almen gehiagiri, bino paperean bertso bat edo beste jarritzan ditut, eta tarteka egindako bertsoiekin liburutxo bat Joserra Gartziak ere egin ziran, eta harakina naiz, abeltzaina naiz, umetatik hori ikusi nuen, eta, gauza ezberdinak egiten ibili naiz eta nabil. Ze ongi, eta ari zinen ere, zu gaur egun peruarrerekin zabiltzala, eta peruarrin ehundaka lan egiten dituzula, eta pluralean hitz egiten dizutenean, zertan ari zarete peruarrin? Ja, hori, eta begira, baserriko kultura. Baserritar batek, garai batean mintzat, denetik egin behar zuen. Hor bizi zen, baserriki bizi zen, eta helburuan bizia aurrera ateratzea zen, eta abeltzaina zen, etxeko lanak egiten zituen, konponketak egiten zituen, eta dena. Eta nik, hasi nintzen momentu batean, harri horrek gure etxean, bere toki bat zuelako, harriaren inguruan zerbait eskertu nahian eta irudi bat egiten, pixka bat hartu nion trukoa hormigoia eskuekin eta guante gomazko batzuekin eta forma ematen, gero etorri ziran gehiago, eta gero bat edo etortzen ziran, txilidari imitatzen ari altzera tolakoak esanez, eta hola, eta nik isisili jarraitzen nuen, eta momentu batean, herrian bazen arku bat arrizkoa haundia, eta gurak endu egin behartzen tokirik etzegoalako rotonda egiteko, eta hain justu nire emaztearen aita arginak egina zen, eta nire emaztea triste zegoan, arku gure desegin behar dutela, eta alkaterei proposatu nion, aizue, gola etorri zitzaidan ideia bat, eta ni baserrian ari naiz alako eskultura modukoak eta gauzak egiten, eta nahi baduzu eta uzten badidazue, arku hori baserrira eramaten jarriko dut, eta behar bada bisita batzuk egingo ditut, herriko jendeak bere arkua ikusi dezan, eta horrela. Eta hartu zenuten arrizarri eta bertara eraman? Ez. Mari Eskurrena, konstruktoreak, sistema ideatu zuen arkuari, azpiti taladroakin zulo batzuk egin, barrote batzuk sartu, grua haundi batekin hartu arkua, eta bi bastarrak, eta 3 puskatan 49 tonata erdiko eraman genuen, 2000
bederatziko San Miguel egunean. Eta hortaz badira 16 urte, eta horrekin abiatu nintzen bisitak egiten, hainbat eratako Hori izan bisitak. zen Peruarriren lehenengo harria, nolabait esateko, ez? Ez, hori izan zen harri bat gehiago, eta horrek emantzun bidea bisitak egiten hasteko. Osea, ordura arte hasi gabe zeuden, Peruarrin edo bai. Ari nintzen gauzak egiten, ari baina zinen. beste helburu batekin, ari nintzen eskulturak egiten, baina pentsatu gabe gure bisitatoki bat izan zitekeenik. Eta hortik gaur hasi ginen, eta gainera, bueno, hainbat eratako bisita gogoan dut, Itziar Azpiroz, eta Leitzako neskak eta mutilak, eta ikastoletan da lanean zeudela, eta nola hasi ziren lehenengo bisitak ekartzen, eta ja ezagutzen hasi zen, ahoz-ahokoa, gero baita ere talde batzuk, jubilatuak, turismoko bidaiak, eta horrela, horiek astez. Eta gero hasi nintzen, asteburuetan larun bat eta igande goizetan bisita bat egiten, eta hortan jarraitzen dut. Eta suertez, kurso bukaera arte, ia egun guztiak hartu bat dauzkat eskolekin. Iruñetik, Naparrotik, Gipuzko, Bizkaia, Arabatik, iparraldetik urtero etortzen zait Donibane Garazitik eskolatxo bat, eta bestelako taldeak, eta uste dut politia dela, eta merezi izan dut. Ikastetxonetan asko kasatu dute Leitza Euskal Herriko hiriburua dela, eta nolabait ere bihurtzen ari zara harriaren hiriburu behintzat, ez? Ez, harrien toki bat da, eta han uztartzen dira, baserriak emandako harriak, eta ni ekartzen ari naizenak. Lurrak eta txelaitzen ari ginela, aurkitu genuen aizkora bat harrizkoa. Gure da, gure altxorra, eta nik gordeta daukat. Eta gero, niretzat harri jarrotzaile bezala, ohore bat da, orain dela 100 urte, telefonoa itzali gabe neuken teknologia, gero itxiko dut, eta gero erantzungo dut. Ez dago arazorik, zuzeneko gauzak gertatzen dira. Eta, badaki zer den gainera. Telefonoa ikusi dut, eta esango dizu zer den hau. Urretxuko eskola bat, lehengo astean etortzekoa zen, eta gripeo delakonekin ume desente gaixo zeudela. Eta orduan, aste honetan etorren, itzaltzen du, hemen badaukazu zuek teknologiakin zerbait. Gaur daukagun mamu bat hemen. Izketan ari naizela jarriko dut, eta urretxukoak ezin joan. Ezin joan lehenko astean, ume desente gaixo zuzkera, eta aste honetan eguraldi ona dugu, eta etortzeko asmoa dute, eta orain esan behar ziran, autobusak egitzein da, segunetan etorri behar dute. Eta begira, ze gertatzen dira. Karo, zu beti horren behar duzu, prest, eta eskola batek atzera joan da gaixotasunagatik. Beste batzuetan eguraldi oso txarragatik. Eta lehenko egun batean gertatu zitzaidan. Behian zegoela autobus bat, izugarria, handia, eta txoferra etzen ausartu gora igotzea. Eta autobusak igotzen dira, autobus normalak egunero da. Manolo Vital beharko dut, ikusi dut el 47 pelikula. Ikusi dut. Manolo Vital beharko luketu hor. Ikusi dut eta pelikula ona da gaina. Aktore hori asko miresten dut bere lanan iteko moduagatik, Marko oraintxera gutxi Moriartikin egin du, Moriartik Peruarrin denbora desente pasatu zuen dokumental bat egiten Perurera atarrai buruz, eta Unamonoren inguruko pelikula bat egin zuen, baina naiz gogoratzen zuzendariaren izena, baina han ere Eduard Fernandezek kriston lana egin zuen. Eta gustatu zait pelikula hori, eta, pelikula, hain justu beste pelikulat oso luzea, brutalist, edo hor dabilena, eta niretzako unik ulertu nuen pelikula hau laurdukoa izan beharren, 2 ordutan sartu zitekeela ura dena. Badakizu zuzendari bakoitzak bere pedrada duela eta egiten du bere estiloan, ez? Joko dugu pixka zure haurtzarora eta zure gaztarora pixkatxo bat, egingo dugu atzeran historian, eta Fermin Erbitik, zuri buruz idatzitako liburuan, kontatzen du, ez? Itxasoa ikusi zenuen lehenengo aldia zuretzako deigarria izan zela. Bai noski, izango ez da ba. Umetxo bat Donostin jaiotakoak bere normaltasunean itxasoa ikusten du, edo kostaldeko edo zein herritan jaiotakoak. Eta nik, nire amak, 20 urte, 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 20 urte,
euskera zuen bere hizkuntza, gazteleraz etzekien iaitzik ere ezkon berritan, eta gu jaio ginenean, eta orduan, erosketak egitera joatean Tolosara joaten zen. Zergatik? Tolosan defenditzen zen, da Iruñan berriz gaztelera gehiago zen, da kostat, orduan Tolosara. Eta Tolosan hori erreka nahiko zabala zen, nahiko handia zen, nahiko zikina zen, pinturak eta hau... Bueno, Tolosara. Eta egun batean, egin genuen gurasoekin, Tolosara autobusen jetxi, Tolosan tren hartu, Donostira joan, eta han ikusi nituen olatu haiek eta itsasoa eta izugarria izan zen. Eta gainera, harriaren kontrako talka horrek atentzia bai. Zenzuk, hasi zinen, harri jasoketan, gasolindegi batean, edo behintzat ikusi zen inpaktatu zintuen, no? Izan zen ura. Ura izan zen, nik buruan imaginatuta neukan, ikuste dut, liburua irakurri duzula, nik buruan imaginatuta neuken mundu fantastiko baten lehenengo irudi reala, argazki hartakoa. Neri atxonakin ibiltzen itzen, atxonak historia asko kontatzen zizkidan, polita, jende indartsuarenak. Atera kontua, gaur egun, lanerako indarraren beharrik ez dugu, tresna dauzkagu lan egiteko. Alderantziz orain dela oso urte gutxi dena zen eskulana eta indarrez egin beharrekoa. Eta hori errez egiten zuena mirestua ere izaten zen, eta atxonak horren inguruko historia kontatzen zizkidan, eta behin, nire astotxoakin herrian berako aldeara nindoala, han bazen gasolindegi bat, eta gasolindegiko leiotik begiratuta kalendario bat ikusi nuen, eta kalendario hartan gizon bat segulako harrik puska besoetan zuela. Eta ni handi pasatzen itzen bakoitzanan gelditu eta begira egoterit. Ze ona. Eta horrek, eraman zintuen, zetera nik ere, hori egin nahi dut? Aurretik. Nik umetatik ja atxunaren historiaiek entzunez, nik ja garbi neukan nire bizitzan harri horrekin harreman bat izan behar duela, kirol bezala eta hainbat gauzetan. Eta gero, zuek familian nahiko autonomoak zarete denak, ibiltzen zarete arakin, alabak ere badaka txalekoak eta ropa egiteko, jostun tradiziotik. Nire alabaren historia da, begiratu, ikasketak egitera, eta nora joango naiz, Iruñara, Donostira, eta joan zen Donostiko Zebanken egin zituen kurtso batzuk, eta gero, lanean hasi aurretik, izaten dira, 6 hilabeteko edo hartu zuten kutxan. Eta gero, proposatu zioten, nahi bazuen, ja fijo egingo zutela. Eta garai hartan, niri esaten ziren, atxe zein ingo nuke, Nafarroko kutxa Caja Navarra edo Gipuzko aldera eta esan nion, begira, gauz bat esan behar dizut, eta begira ze oker negoen. Mundua erori beharko du, Nafarroko kutxa edo Caja Navarra hori desegin binolen nagotik. Eta mundua ez da erori eta gura desegin nintzen. Absorbitu dute. Hala ere, etorri zen lanera, Nafarroko kutxara, aritu zen Lekunberriko ofizina batean ere, eta gero bere garaia Nafarroko kutxa horrek espansioan zabaldu egin behartzula, eta joan zen Beasaine, bulego bat iriki zuten, eta bera joan zen lehenengo ara, gero handit honezte bera, baina gero momentu baten esan zuen, nik ezin dut lanotan jarraitu, nik ezin diot 84 urte ditun adineko jende bat nigan konfiantza daukanari saldu produktu bat, nire nagusiak esan didatelako, eta ni komentzitzen ez nauena. Eta orduan, utzi egin zuen lanura. Eta hainbat lanetan aritu zen, Peruarri nerekin eskolekin eta etortzen zirenean erdizkaiten ginen, berak eta bion artean. Gainera orduan, uitziko aterpetik bilatzen zizkiduten eskolak, eta egun askotan 2 eskola izaten genituen, eta orduan 2 lagun izateakin dola ibiltzen ginen. Baina, momentu batean, ez dakit nola edo autori, harriak bere proiektu batean sartzen da, gaur egungo harri jarrotzaileen txaleko gehiena berak egiten ditu. Lurrekondo, izan genuen horreko astean hemen Lurrekondo, eta Lurrek kontatu zigun nola berak duen txalekoa zure alabak egina den. Bai, gino gertatzen dena da, enpresa bat da hori. Eta enpresan zenbakiak atera behar dira, eta artesaniko gauz bat eginez, enpresa bat aurrera teatzea oso zaila dauka, lokalaren alokaioa, autonomoa gordaindu, denakin, eta hortxe dabilez, ez dakit noiz arte segituko dudan, edo geldituko naizen. Badugu horrekin galdera bat lotuta, gure ikasleek prestatu dutena, galdera bat, alabari buruz eta alabaren, txaleko gintza horri buruz, zuri pixkat zuzentzeko. Aber zer kontatzen digoten. Kaixo Iñaki, gu Iñaki eta Mar gara.
Gure galdera da, zure alabak txalekoren bat egin dizu, diseinu berri batekin, eta galdera importante hau bada, kobratu egin zizun? Begiratu, nik ja harri jasotzea utzi nuen, kirol bezala, 51 urtean aritu nintzen, baina hala ere zerbait jarraitu behar nahi nuen, eta medikungena joan, eta mina neukan, eta aholkatu zidaten harria ustea, eta nahiko triste negoen. Baina egun batean entzunion Robert De Niro aktoreari esaten, niretzat gaur interpretatzeari ustea izango litzake bizitzatik baztertu eta heriotzaren zai geratzea. Esan, jontxo, fuertea duk hori, tola. Eta ni bueltak ematen da, nik nire buruari esanio, jontxo, eta nik nire harri hori arintzen badut, jasotzen jarraitu dezaket korputzari kalterik egin gabe. Hori zentzu metaforikoan da. Eta negu hartan haitu nintzen bakarrizketa bat prestatzen. Ordu beteko bakarrizketa. Eta begira nola diren gauzak. Bakarrizketa horrekin hainbat saio egin ditut, Kepa Jonkerakin. Egin dituen elkarrekin, Gasteizko Muliska dantza taldeakin ere bai, eta Bilbon, Donostin, Gasteizen egon gera, eta Iruñan ez. Eta lehengo egun batean, Iruñako bat joan zen, Kulturzinegotxeri sumarko diogu. Iruñako bat joan zen Peruarrira, komentatu nion eta esan zuen, nik mugitu behar ditut hariak. Eta itzeina daukat, Iruñako kulturzinegotzia Maider Belokikin, eta esan ziren, hori San Ferminetan da, ez Andrea, ez, hori San Ferminetan nola ba, hori da areto batean argiak itzali eta patxadan entzutekoa, San Ferminetira salto egitekoa. Ez dakit eusaterako den, ateratzen bada, nire ilusioa ingo lidake, Iruñara etortzea, eta horla. Eta orduan, nik txalekoa banituen, nire garaian harri jarrotzen da ibiltzen nitzenekoak, baina azken aldian, alabari esanion, nahi dut txaleko bat berrietakoa, eta ni zure bezero izango naiz, eta nik ordaindu ingo dizut, eta justu Peruarrik ordainduko dizu, ni Peruarrik lanen ari naiz, eta Peruarrik ordainduta txalekoa egin zen, eta noski, txaleko polita da, eta gustora nabil, eta momentu baten berak ikusten nuenen gainea, ez dakit noiz arte segituko dudani lan hontan ez dira zenbakiak ateratzen, eta nik nire laguntzatxoa izan zen txaleko txiki hori. Eta harri jasoketari buruzari garela, zuri atentzioa ditu zizun, Iruñara etorri zinen lehenengo aldia, ez? Liburuzka bat, Manual de Kultura Fisika izenekoa. Bai, nik Ximenez de Rada institutuan esamina egiten, herriko... Bueno, zuk galdera asko dukituzu liburua irakurri baduzu, denak egin behar badazkia zu, hemen 4 ordu pasako beha, Ez. Eta, herriko guraso batzu bildu ziran, eta batxilerra egin genuen herrian, eta esaminak egitea Iruñera. Eta esamina egin datera nitzanean, zer da hau, eta aurreko frenteko etxean, kristaldegi bat, liburuz beteta liburutegi bat zen, eta hurbildu nitzan, eta zuk esan duzuna Manual de Kultura Fisika, zer. Jontxo, nik arazoan nituen ere esaminean salto al potro egin behar zen, eta motiko potolotean itzen, eta ezin nuen ongi egin, eta hain justu argazkian liburu horren portadan mutiko bat salto egiten da erosi egin nuen. Ez diru asko neukalako, baina nire inbertsio bezala horixe, atentzio eman ziren, eta han bazen atal bat, atzeneko atala, atal berezi bat entrenamentuek kargakin egiteko, eta joño, interesatu nintzen, eta erosi nuen liburu hori, eta han bide bat abiatu zen, eta bide hori zen, ikusten nuena edo irakurtzen nuena dena aplikatzeko harrira. Zerbait ikasten manuen berria, hori harriari aplikatzeko. Zu badakizu gaur egun indarra ikertuta dago, eta gainera Iruñan Zeimen, Centro Investigazio Medikal Deporten, indarrari buruz asko ikertzen da, eta 3. adineko personengan indarrak duen eraginan ere asko aplikatzen da. Eta indarraren garrantzia, esaten zuten bezala lehen, autonomia eta izateko pertsonek indarraren ezinbestekotasun hori, ez? Esate baterako, zuk hartu behar balimozu goiko baldatik edo zer perola, edo zein gauza, indarra behar duzu. Eta horren garrantzia, 3. adina ezinbestekoa denez, eta ez dago kultura hori askotan, nik ariketa egiten dut, ibiltzera ateratzen naiz. Bueno, hori aholkatzen dute medikuek, eta orain irautza badago. Pauso kopuruak. Indar fisikoaz, eta nik hain justu, Peruarrin hitz egiten dut indarretaz. Orokorrean. Eta esango dizut, indarra lanerako, garai baten beharrezkoa zen.
nik kirolari bezala, nire bizitzan saiatu naiz indar hori indartzen, jaten nuen ondo, potolo negoa, mi indarra baneukan, momentu baten konturatzen zea, barruko indarrak duela sekulako garrantzia. Eta nik esaldi bat jarri nuen, nik liburutxo bat egin nuen, lehenengoa bain dela 40 urteo, esan ez, jonjo, nik liburu bat niri lagundu badit, eta liburu bat egiten badut, behar hori izan liteke laguntza beste batzuen dako. Eta han esaldi bat jarri nuen, zailtasuna errezten duen, erreztasun zaila. Eta zaletasuna jarri nuen, baina gero esan dut ez, zaletasun ez, hori da barruko indarra. Eta barruko indar horrek laguntzen dizu hainbat gauza egiteko. Baina gero konturatu naiz, gure bizitzetan, aterik jogabe beste indar batzuk sartzen direla. Eta baina esaldi bat, Peru harri jarrikia daukatana. Harri jasotzeak indartsu izatera eskatzen dizu. Bizitza berriz, nahi duzun galdetu gabe, indartsu izatera behartzen zaitu. Zenbait egoeretan, ez dauka... Eta horren inguruko esaldi mordoa jarri ditut. Esate baterako, sekula ez duzue jakingo zeinen indartsua zeraten, indartsu izatea aukera bakarra izan artean. Ez daukat, beste remediorik, indartsu izan beharra daukat. Ordu jakingo duzu zeinen indartsua zen. Eta ari zara indar honi buruz, askotan. Barruko indarraz. Barrukoa hemen, sentimentuak, ausardia. Ausardia ez da jarraitzeko indarra izatea. Ausardia da indarroie bukatutakoan jarraitzea. Horren inguruko esaldiak eta hola jarri ditut. Indarra era askotakoa daukagu. Teknikoago jarriz, abiadurari buruz. Abiadura ez da gauzak eta azkarren egiteko gaitasuna, baizik eta indarra manifestatzeko modu bat. Eta abiadurarik gabe indar horrek ez du asko balio. Indar horri abiadura maiten bai duzu, potentzioa ateratzen duzu. Aizu, eta harria inbeste maite duzun horretan, geologia ikastea etzaizu inoiz etorri mai gainera? Ez nuen denborarik, beste gauzak ikasten neiko denbora izan dut, eta geologia, baditut, harri politiak ere, esate baterako. Azkena, baserrira ekarri didan harri bat da Josu Iztueta bidailaria Tolosarrak desiertoan ondarretik sortzen da harria. Ekarri dit. Urmenetak, marrazkilariak, Muaien uartetik ekarri zuen harri puxka bat ere bai. Felipe Uriartek Nepaldik ekarritako harri bat inskripzioekin. Baserriak emandako harrizko aizkora. Pila bat ordu pasatzen ditut baserria eratzeko arrobian. Kobazulo bat badu baserria, kobazulo barruan eskultura bat egin du. Eta arrobi tontorrean, beste eskultura bat egin dut eguzkiari begira eta argiaren zain. Izen burua jarri diot, eskultura horre begirik ez du. Eta orain egin nahi dut, baserrian, arrobi koskor baten arkaitz jarri nahi diot, garbituta, eta bi kolorekin, arkaitz. Eta gero jarri nahi ditut, bere inguruan hitz batzuk, aiz gora, bi koloretan, aiztoa, aitzurra, zulakaitza, azkona, hitza eta harria gustatuta. Jatorriarekin, ez? Bai. Ze ongi. Ostras, hor badago... Geologia hor dago, tartea. Bai, hor baduzu pentsa... Bueno, noski, gauzak pentsatu da bitia... Inozo bezala bakoitza du bere pedrada, ez? Bai, nik pedrada desente izango du, seguruenik. Eta harrian inguruan, ostras, alako ikerketa eta alako sakontasuna izatea miresgarria da. Eta hain zuzen ere horrek bihurtzen zaitu Euskal Referente. Bueno, ez. Zuk esango duzu ez, baina referente bihurtu izango nau behar bada 40 urtean ibiltzeak, errekorrak egiteak, teknika berri bat asmatu nuen, eta azken urteetan, Peru harrin inguru hortan, harriari beste zentzu bat eman diot. Zergatik izan zinen zu aizkolaritzan, harri jasoketan aitzindari? Zerk eman zintuen, ez, nolabait, teknika aldaketa horretara... Bueno, ni motiko indartsua nintzen, eta mutiko gaztetan, neiko gauza potente xamarra, o harrigarri xamarrak egin nituen, lehengo teknikakin ere. Baina ikusten nuen, hor arazoa bazegoela teknika aldetik harria iztarren gainera kokatzeko, tekartzeko, eta probak egiten dituen ezote dago beste modurik, eta bueltak emanez, lortu nuen eskuzuloak tokiz aldatu, teknika berri bat ateratzea, palankako legeak beste modu batera erabiltzea, eta justu Peru harrin daukat harri kulunka bat, palankaren lege hori
azaltzeko, eta gero katapulta bat egin nuen, eta katapultak, bere garaian harria botatzeko tresna bat zen, eta harritokia eta hori, baita ere, katapulta horren. Eta nik asmatutako teknikak, palankako legeak modu berean erabiltzen dituzelako, eta hori jendeari azaltzeko. Ze ona. Ostras, oso interesgarria. Hemen, hona etortzen diren gonbidatu guztioi, galdera bat egiten diogu. Eta jakineko genuke zein den zure jaso momentua. Jaso momentua da, zuk zure bizitzan jasota duzun momentu berezi bat. Edota zure egunerokotasunean txertatuta dagoen, ez? Zure rutinan txertatuta dagoen momentutxo bat. Baduzu... momentu bat ez, momentuak dira, momentuak. Eta behar bada urteetan aurrera joan alean, momentu txoieri pixua erasten diezu. Balioa ematen diezu. Balioa handi bat ematen saiatzen zea. Nik uste hori dela bizitzea eta intentsitatez bizitzea. Zuk kafe bat hartzen duzunean, etxera kafezalea zelako kafe bat hartzen ari, baizik eta kafe hori hartzeko momentu horri ateatzen diozu beste grazitxo bat. Edo lagun batekin hitz egiten zaudeneko, hazen kafe bat hartzea. Ez da kafe hartzea zure gorputza elikatzeko edari bat agoti sartzea. Bada beste zerbait, ez? Momentu txoieri bere balio hori ematea. Bai, lehenko gunean entzunuen esaldi bat ez du loturarik honekin, baina zeharka badu ere ez, esaten zuen, esaldiak diruak baino gehiago balio duela diruari buruzko informazioak. Eta nolabait eraman daiteke ez, zuk esaten duzun honetara, ez? Momentuak berak baino gehiago da, zuk ematen diozun balioa, momentu hori ematen diozun balioa, ez? Badokala... Diruari buruz, esaldi bat, Mujika Uruguaiko lehendakari izateko horrek esaten zuena. Zuk bizitzan gauzak izateko, zure bizitza ematen diozu, esate bateko, auto bat nahi duzu. Auto hori erosteko dirua behar duzu. Eta dirua izateko zure bizitzako ordu pile bat pasatu behar dituzu diru hori ateatzen. Lehengoan irakurtzen nuen gaur egungo multimilionario horietako bat, bere garaian ideatu zuen sistema bat bideoekin autori, eta orain saldu du $900 milioi. Nik ez da ematen hori, baina diru pila handi Sekula ikusiko ez dugun diru bat. Eta berak esaten dut, orain ez dakit nire bizitzakin zer egin, nire bikoteak alde egin dit. Saiatu nintzen mendi handi bat igotzen, bizitzaia galdu nuen. Bilerak egin ditut, hitzketadiak eta gauzak, eta ez dakit nire bizitzakin zer egin. Eta askotan gertatu da hori dirutzak etorritakoan. Beti jotzen dugu, gehien batean diru premian bizi geralako, ez? Ametsak, dirua banuke hause egingo nuke, autori. Gero momentu bat etortzen denean, diru horrek, ez dago gaizki, dirua behar duzu gauzak egiteko, eta auto bat behar dugu, gaur egun badiduri behar dugula mugitzeko, ni leitzatik onera autua ez banun izan du, oinez ezin ditzen etorri, ez, behar dugu. Baina gero horren inguruan batzuk, nik olako modelo, ez dakiz, Hori da norberak ematen dion balioa esan dugu. Eta azkena saltzuzu zure denbora, ez, horren truke. Baitugu galdera gehiago, ez da? Gure gaztetxoek botatzeko. Venga, aurrera. Gu Irati eta Amets gara, eta gure galdera da, zu imaginatu harriak bizitzartzen dutela. Orduan, gure galdera da, Iratik esan duena egia baldin bada, zer uste duzu pentsatuko zutela harriek zuri buruz altxatzen ari zaren bitartean? Beraien laguna naizela, eta ni saiatu naiz beti harrieri bizia ematen. Eta nik esaldi bat badauket Peru harrin. Hemen dauden harrien historia erabili dituen jendearena da. Atzenean, harria izan ziteken naturako zerbait gogorra eta hotza, baina gizakion eskuak bizia eman diogu. Eta ezin diteke ulertu gizarterik harririk gabe, munduko kultura guztiak harria landu dute. Eta gaur egun beste material batzuk erabiltzen ditugu, baina gaur egun turismoa dago, hain modan. Hiri batera joaten zea eta dena kartela daude. Eta kartel horietako batek jartzen du, alderdi zaharra. Eta alderdi zahar horien berezitasuna, precisamente da, harrian egina daudela. Eta zuk eraikuntza bat harrian egiten duzu eta badiduri betirako egina dagoela. Eraikuntza berri bat egiten duzu, horrengo gunean zahartzen hasten da. Harri hortan bizia hor dago, hainbat eratako bizia eta nortasuna.
esan duguna, Moaiak referente bat dira, mundu guztiak ezagutzen du Moaiak non dauden. Txinako harresia, Egipzioek egindako piramideak, orainik ari gera aztertzen zertarako egin ote ziran, nola egin ote ziran. Grekoak eta erromatarrak, inkak, maiak, kultura guztiak harria landu dute. Euskaldunek ere. Noski, euskaldunek ere. Eta badakizu, harri jasotzeari lehendabiziko aipamen idatzia noizkoa eta nongoa den, Ez. orain dela 500 urtekoa, Eskorialgo monastegia egiten ari zirenekoa. Aha. Atera kontuk, zela sekulako eraikuntza handi bat, eta Europa osotik etortzen dira arginak, ingeniariak, hainbat jende. Eta Felipe Bigarrena erregearen aginduz egintzen. Eta bere memoriak idazten dituenak idazten du Euskaldun arginak atxeden tarteetan harria jasotzen aritzen zirela. Eta nik esaten dut, edo sekulako zaletasuna zuten, edo lanean gutxi nekatzen ziren. Esango dizut, kaino sartzen bazenean. Bai. Eta kuriosoa da, askotan, eta leku askotan, arginak edo eraikina eraikitzen zuten pertsonek ez, harri bakoitzaren gainen sinatu egiten zuten. Beren bere izena edo bai. Harri honi jarri dut ras. Hori da, bai, badaude harrietan izen horiek jarriak. Ze polita eta ze kuriosoa. Beste galdera bat, venga. Kaixo Iñaki, adeik egingo dizu galdera. Osongi. Eta zer esango zenuke orain zure alabak esango alizu vegetarianoa dela? Bueno, gauz bat esan baizut. Lenguan irakurtzen nuen. Baldin bageneki, zer botatzen dizkioten letxua, tomate eta gauzoieri ez genituzke jango. Orduan, vegetariano horrek badiduri goazela ustez gure elikagai sanoetara. Esaten dute, dakitenak, gure elikagaia behar dutela halako oreka bat. Denetik jan behar dugula, vitaminak, proteinak, karbohidratoak, grasa onak. Bai. Orduan, nik gaur egun lehenago jaten nuen haragiaren 10 bat ez dut jaten. Zergatik? Beharrik ez dudalako. Noski, lehen gasto energetiko asko saltuagoa zen, eta orain... Baina nik behitu, gauza bat ikasi dut. Ni harri handiak eta jasotzen nituenen asko jaten nuen. Baina goizean jekita enuen gozatzen. Lana nuen da korrika joaten nitzen, txokolate puxkatxo bat hartu eta korrika. Eta gero kriston gozea eta jaten nuen. Eta gaur egun, jeiki, esertzen egin mailan, basoka bat ur ederra magnesio pixka batekin, adin batean badiduri gorputzak ez duela magnesio hori sortzen eta orduan hartu egin behar du. Magnesio pixka batekin, basoka bat ur ederra. Udaretxo bat. Eta gero, bezperatik egina eukitzen dut, esne pixka batekin, almendrak, intxaurrak eta kakauetearen hautsa. Hoiekin batidu bat egin, eta hoiek itxura danez dire kolesterolantzat, bihotzarentzat eta onak. Eta hori hartzen dut. Eta gero, iluna barrean arrai puxken bat, eguardiko bazkarian neiko harina egiten dut, piper minak eta gustora jaten ditut, eta harintxoago. Afaltzekoan, ez omen da asko jan behar, menionik afariaz patxadaz gozatzea gustatzen zait, txagardo botila batekin, jantxe patxada. Akaso zure jaso momentu ez ote da izango afalordua? Eguneko momentu txoa? Eguneko momentu horietako bat bai bentsat. Osongi. Joango gara bukatzen poliki, eta baditugu, gonbidatu guztien normalen egitizkiegu 8-10 galderazkar, hola, motzean erantzuteko, bai? Bale, identifikatzen bazara harri motaren batekin? Harri jasotzaileak erabiltzen dituen harriekin identifikatzen naiz. Osongi. Zure bizitzan izandako erronkarik gogorrena? Gogorrena, deno duguna bizitzan aurrera egitea. Osongi. Zure munduan legatu bat utzi nahiko bazenu zein litzateke? Hortan ari naiz. Behar bada ondorikoak esan dezaten. Begira, hau harri jasotzaile batek egin zuen, Peru harri. Jaso duzun aholkurik oberena? Beti dira aholkuak, entzuteko modukoa, baina behin atxona batek esan ziran. Badaki noiz konturatuko aizen, berakasi aizela, bezperan jasoen harria jaso ezin dukenean. Harriak argi uzten dizkizu gauzak. Esaldi polita, bai. Jarraituko aldu norbaitek Peru harrirekin? Ni nahiko nuke. Ez da erresa.
Ez da erresa zergatik, batzuk esaten didate, ontan luzatu egingo naiz pixko bat, esaten didate, lasai, gero seme alabak eta, seituko dut, nik esaten dut, nik ez dut nahi peruarri desegitea. Baina ez dut nahi inorendako karga bat izatea. Orduan, zuk zure seme alabak, bilobak, ondorekoak, aste guztian beren lana egiten ari, eta asteburuko atsedena eta pesta ze hangarbitzen aritzea. Ja, ez da... Zaila ikusten dut, ez dakit norbait esaitu badu, ojala. Euskal kulturaren erreferente bat Iñaki Perurinerentzat. Euskal kulturaren erreferente bat, atzo bere elkarrizketa bat irakurtzen aritu nintzen, lehendik miresten dut, eta Benito Lertxundi bat, uste dut, Euskal kulturako referente bat dela. Bere izateko moduagatik, bere pentsamoldeagatik, eta noski bere kantuengatik. Zein da zure leitzako txokorik bereziena? Bueno, leitza bera da nire txokoa. Eta leitzak txoko politia baditu. Baino gehiago. Azkeneko biak, WhatsApp bat bidaldi zaiokezu gizarte osoari. Zure eskuetan dago mezu bat bidaltzea eta iritsiko zaio mundu mailako jende guztiari. Zer esango zenioke? Aizue, gu ez gerera lurraren jabe, naturaren parte gerala, eta ez dagoela gure esku lur hori desegitea. Eta hortan ariote garen. Eta bukatzeko, Iñaki Perurena hitz batean. Inaxio. Inaxiorekin bukatzen dugu gure gaurko podcasta. Mila esker zure denboragatik, oso interesgarria kontatzen zuen guztia, luze egon gintezke zurekin hizketan, benetan, zen mirestekoa da duzun etorria, duzun historia eta polita oso. Denok ere gure sentimentua, gure kontuak, gure kontu eta hitz egiten ari garenean, hola xaritzen gera. Egun hauetan nunbait irakurri dut, kontu kontalariak, bizitza oparoagoa eta luzeago omen dut, eta orduan denak kontu kontalari izan gaitezen. Eta esaten badugu indarrarekin bizitzare luzatu egiten dela eta kalitatea luzatzen dela, indarra eta kontu kontari bazara. Begira zongi. 120 urtetaraino biziko zara. Eskerrik asko. Venga, zueri ere bai, urrengo aroko kazetariak. Hori da. Earki.